eta aurkezpenan ondoren utziko dugu tarte bat zuen iritzi eta kezkak entzuteko. Teknikariarekin, arlo horiek proposamen bat egin dute, proposamen horiek amankomunean jarri dira. Beraz, honen bestez, legez ikusten duzuenez, arlorik potoloena, administrazioa, ongizatea, zerbitzuak, mekaniziekin. Aste natalari heldu aurretik, udalaren azken urtetako egoera ekonomikoa. Azken zifra ofiziala lehen urteko urrian pasatu ziguten, eta murrizketak egongo direla ikusirik, eureko 5ko jaitsiera aplikatu dugu. Aurrekontu prestaketa ez da erraza izan, martxoraino luzatu.